Ez dugu ondo esaiatu galdera lehen ez pena. Lasterketa bat izango balitz, zein idazlek izango lirateke lehenengoak edo podium izango. Txirrindularitza lasterketa batean. Bai, idazle horiek. Ze idazle izango litzateke? Podiuma, turreko podium hori, idazleen podium hori. Jo, begira, nik esango dut... Oso galdera kirolari eta ausarta. Bai. Ondo, jalo. Eta zuek pasara erantzuten ausartzen, sakatu botoia. Nik esango dut podiumeko bat, gero boni pasako diot. Begira, gure laguna baitare Arkaitzkano, eta bagenuen tradizio bat, Donostiko klasikoaren egunean, beti joaten ginen elkarrekin jaizkiolera bizikletaz. Hori zen tradizio bat... Kanorekin, bai. Kano... Eta aurreko astean, elkarri ezer esan gabe, elkar topatzen genuen igeldon igotzen entrenatzen, gero pikatzen ginealako jaizkiobelan. Eta, kano, ikusi zaitut aste artean, entrenatzen, orduan. Ziklista eta idazle bezala esango dut. Bat, kano litzateke. Baita, gero, Ibonen zaten. Ostras. A ber, niretzat arretxe. Eta berez orain, ture telesaiarekin, la está petando. Iron Mana dauka egin da, arretxe. Benetan? Iron Mana. Ba, orduan bera, hor. Bai, goia, gertu. Orduan, arretxe gora. Lehenengoa, Arretxe gora. Eta irugarrena, ba, ni neu. Hori da. Ander, podiumetik behian utzi zaitu, ez da ezer gertatzen. Bai, baina nik antidopina eskatuko dut, kafeinaren ere bai. Ondo, oso ondo. Ostra, lehiakorra diauek, Jolasarekin goaz. Claro. Vale. Claro, ikustet behian... Inoren azalik ez dugu erakutsiko? Ez, oain erakutsiko ditugu azal desberdinak. Vale, hauen azalak ez ditugu. Hori da, eta bat izangoa Ibonentzako, beste izangoa Anderrentzako, Anderrentzako Ibonentzako. Ez ditugu epaitu nahi liburuak haien azalagatik, edo ezken nuke bat behintzat bere azalagatik epaitu nahiko, epaituko ditugu asko, bere azalengatik, orduan. Lehen da bizikoa erakutsiko diogu Iboni. Ea azala ikusita bakarrik asmatzen duzun ze libururena den, Ibon? Vale, prest. Jarri lehen da bizikoa. Estereotipoen jolasa. Hori da, bai. Azalen estereotipoen. Ostras. Aukerak dira. Ostras. Behi baten memoriak, obabakoak edo agirretarrak. Obabakoak. Claramente obabakoak, no? Bai, obabakoak. Akina, txalo bero bat, bai, ala da. Ibon. Muskerrak. Ala da. Muskerra, bizikletin. Bigarrena Anderrentzat, zuretzako. A ber, jarriko dugu. Hori da. Kontuz. A. Klabeldinen negarra. B. Tulipanen dantza edo C. Larrosen akroyoga. Tulipanen dantza. Ondo geratu zaren zure lagunarekin. Oso ona liburua. Azala? Tulipen dantza. Azala pasada bat da, Ibon, urrengo azala uzuretzat da. Ea asmatzen dugun, jarri, play, txak, sartu. Hortxe. Metamorfosia, 1989 edo kolonoskopia. Ni metamorfosia esango neban. Ni metamorfosia esango neban. Ibon da ni ekipuga, bale? Apur bat etxeroak lagunduta. Bai, baina zan behar duen, Ondo, lagundu izu, eta ondo lagundu izu. Bai, metamorfosia. Zuzerne. Xatxipezion. Anderrentzat. Urrengoa. Txomi, berizar. Sartu hori da. A. Dracula. B. Frankenstein. Edo C. Belen Estebanen ambizioak eta gogoetak. Belen Estebanen ezako. Hori Dracula da. Dracula da. Txalo bero bat, oso ondo. Bai, da Dracula. Hori daka gure pagadik. Jode, xalea da, Bere zean jarrita. Xalea da, WhatsAppeko... Hau ere oso nahi egon zuretzat. Asmatu beharko zenuke, komunizaizu. A, potosi. B, poton, no? C, potokumeak. Da Potosi. Potosí. Azte konfiantzarekin gainera, oso ondo, zuzen, Anderrena. Eta azkenengo Anderrentzat. Ojo, Ander. Bai. Ondo inberrezu, ze bestela, porrot berriz ere. Vale. Ja, vale, A. Jara Madrilen. B. Jara Bartzelonan. Edo C. Jara Peru Arrin. Peru Arrin. Jara Madrilen esango dut, pentsatu gabe. Ondo pentsau, ondo pentsau. Ja, esan dakoa bota dut. Oso ondo. Ez baina, izakia gara oso ondo, da Bartzelonan, justu. Bali! Bartzelona. Bai, intxalo. Ander, podiumetik, kalera ez.